Bale, kaixo egunon, mikroaurkezpenei hasiera emango diegu, bigarren saiokoa. Gogoratu QR kode honetan daukazuela bozkatzeko esteka. Atzoko emaitzak bazkegu, baina gogoratu gaurko mikroaurkezpenak eta biharkoek ere aukera bat merezi dutela. Bale, orduan, bueno, ba, parte hartu. Bale, atzo bezalaxe, aurkeztuko dut, bueno, izenburua errezak baldin badira esango ditut, aurkezpena, eta ja urrengoaren izena esango dut, ba, prest egon dadin. Bale, gogoratu denbora hiru minutu diela, eta zorrotza izango garela, bale? Así que, bueno, hoxe, ba, hasiko dugu saioa, Ane Olazabalekin, bio... oinarrituak diren dioletatik lortutako poliol berrien esplorazioa eta sintesia. Ordu zue irakurtzeko. Bale, Ane Olazabal. Urrengoa esan duzu. Urrengoa. Ai, barkatu, jo, ondo azten naiz. Urrengoa Margot Madina, preste onda dila. Eskerrik asko. Vale. Lehenik eta bain egun guztioi, eskerrik asko zuei guztiei eta baita ikergazte sortzen duen lantalde osoari. Ba, bai gaur eta bai atzo, hitzaldi asko entzun izan ditugu, gizartean, ba, gure artean ditugun erlazio motak azertzen dituztenak. Ni gaurkoan zentratuko naiz beste erlazio mota batean, izango litzateke guk gizarte moduan ingurumenarekin daukagun erlazioan. Badakigu gaur egun dagoen gatazka handienetako bat plastikoak direla, hauek daukaten produkzio masiboa eta ondoren sortzen duten kutsadura handia gatik. Europar Batasunak jada jarri izan ditu hainbat proiektu eta ekintza martxan, eta hauetako ekintza edo proiektuetako bat izango litzateke plastiko, bueno, beharrezkoak diren plastiko hauek, energia ez berriztagarrietatik ordez, energia berriztagarrietatik lortzea. Nire proiektuaren muina hau izango litzateke, ni startup batean nago, poliki izena duena, eta bertan bioinarrituak diren poliolak sintetizatzen ditugu polimerizazio prozesu batekin. Nire helburu nagusia izango litzateke plastiko hauek bioinarrituak izatea eta energia berriztagarrietatik lortzea. Hau lortzeko ikusi izan duguna da, ba, azkenan plastikoen mundua anitza da eta ni plastiko mundu honetan familia batean zentratu izan naiz, poliuretanoak deitzen direnak. Poliuretano hauek bi osagai daude osatuak batik bat, poliolak eta isozianatuak. Ikusi izan dugu materia prima moduan, materia organikoak potentzial handia daukala, bertatik monomeroak lortzeko eta monomero hauek polimerizazio prozesu bat jasan ondoren poliol hauek lortu alizateko. Nik erabiltzen duten polimerizazio prozesu hau polimerizazio oso erreixa da, batik bat temperatura eta hutsa erabiltzen dugu. Gainera errizidu bezala ura lortzen da eta ondoren gainera erabiltzen den katalizatzailea organikoa da, katalizatzaile metalikoak alde batera utziz. Behin laborategian frogatu izan dugu prozesu hau efizientea dela eta bioinarrituak diren poliolak lortu ditugula ondoren poliuretano bezala erabili alizateko eta orain industrializazio prozesu batean gaude, non horrela ikusi dezakegun, ba, azken finean ere bai, laborategian egiten ditugun esperimentuak eta lanak ondoren beraien aplikazioa dutela. Informazioa goiago nahi baduzue, postera daukat edo bestela kafetenean pozik egongo nahi zuen erantzuna, osea zuen galderak erantzuteaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ane. Jarraian Margot Madinak Easy to Read Language, baliabide linguistikoen eta testuen egokitzapena eta tresna automatikoen garapena aurkeztuko ditu. Aurrera. Kaixo, egunon. Bueno, ez dakit noiz bai irakurri duzuen. Ai, bai, urrengoa. Urrengoa, Ane Zubizarreta. Estatu, mesedez. Kaixo, egunon guztioi. Bueno, ez dakit noiz bai irakurri duzuen testu bat, eta galditu zate ez zer ulertu gabe, imaginatzen denek eukidegula olako esperientzia motaren bat.
baino urriztasun kognitiboa dazkaten pertsonek egunero horre egin behar diote arazorri, eta horretarako daukagu Easy to Read Language, dala komplexutatxun gutxiko hizkuntza baten aldaera bat. Dakagu Easy to Read Language ingelesez, baino baita ere ezagutu daiteke Leitsprache alemanez, lektura fazil erderaz, eta irakurketa erraza bezala euskeraz. Eta, bueno, honen helburu nagusia da irisgarritasuna hobetzea testu idatzien inguruan. Xede talde desberdinak daude, adibidez, eukidetzazkegu, ba, esan duten bezala kognitibo, arazo kognitiboa dauzkaten pertsonak, baino baita migranteak, edo baita disleksia daukaten aurrak, edo, bueno, desente daude. Eta gero hizkuntzaren arabera baita ere aldatu egin daitezke, adibidez ikusi da Leitsprache ez dula balio etorkinentzat, baino irakurketa erraza bai izan daitekela euskera ikasten dauden pertsonentzako aukera ba, baliagarri bat. Orain arte Easy to Read Language hauen testuak ba eskuz idatzi bar dira edo standard testu bat hartu berdezu eta gero ba bihurtu, baino automatikoki egiteko aukerarik ez daukagu eta horrek ba asko baliatuko luke eta nire tesiaren helburu nagusia izango da tresna bat sortzea hizkuntzaren prozesamenduko teknikak erabiliz standard testu bat Easy to Read Language honetara bihurtzeko eta horrela ba testu hauen irisgarritasuna hobetzeko. Alemana hartuko dugu abia puntu bezala, ze izan ere baliabide desente dauzka, baina gero ba erdera eta euskerara bihurtzen ere saiatuko gara. Honetarako ba arazo nagusiak dira datu testu, bueno, datu base handi bat lortzea, lehendabizi eta gero baita automatikoki sintetizatzea testua eta adibideak eta ilustrazioak baita ere automatikoki bihurtzea, ze Easy to Read Language honek arau multzo bat jarraitu behar ditu. Eta ba bueno, maketazioa eta irudiak ere kontutan hartu behar dira. Ordun ba bueno, edozein galdera baldin badokazute, 44. posterrera hurbildu zaitezkete gero edozein galdera egitera. Eskerrik asko Margot. Bueno, astu baino lehen urrengoa izango da Lucía Sangroniz. Eta orain Ane Zubizarretak aurkeztuko digu irakaslaren kompetentzia digitalaren azterketa, autopertzepziotik ebaluaziora. Bueno, egunon, Ane Zubizarreta naiz eta Mondragon Unibertsitatetik nator, zehazki Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatetik. Egindako ikerketak ondo azaldu duen bezala irakasleen kompetentzia digitala autopertzepziotik ebaluaziora izena dauka eta hor dagoen Joseba Artetarekin batera eginiko ikerketa da. Kokapenarekin hasteko gizarte digital batean bizi garela ezin daukatu eta horrek azken urte hauetan kompetentzia digitalaren beharra azpimarratu du. Kompetentzia digitala digitalizazioa modu kritiko, seguru eta sormenezkoan erabiltzeari egiten dio erreferentzia. Hori kontuan izan da, irakasleen kompetentzia digitalak ere azken urte hauetan garrantzi handia hartu du, alde batetik teknologia digitalak gelan ondo implementatzeko eta bestetik ikasleen kompetentzia digital hori sustatu ahal izateko. Hori kontuan izanik, horien ebaluazioa ere egitea azpimarratzekoa da. Eta horretarako, Gisbert eta Lazarok azken urte hauetan komdit izeneko markoa sortu dute. Marko horrekin batera beste bi galdetegi baliatu dituzte, alde batetik komdit A izenekoa eta honakoak irakasleen kompetentzia digitalaren autopercepzioa neurtzen du. Hau da, irakasleek beraien kompetentzia digitalaren ikuspuntu hori neurtzeko baliagarria da. Bestetik, konditze galdetegia izango genuke, eta kasu honetan honek irakasleen kompetentzia digitalaren benetako ezagutza neurtzen du. Hori kontuan izanik eta ikerketaren muinera itzuliz, gure helburua ikerketarena DBH batxilergoko, lanbideziketako eta hizkuntzen irakaskuntzako masterreko zehazki online modalitateko 104 ikasleren autopercepzioaren eta benetako ezagutzaren arteko aldea aztertzea izan da. Emaitzek argi erakutsi dute autopercepzioa askoz ere altuagoa dela benetako ezagutza baino, hau da, ikasten ari diren irakasle horiek benetan askoz ere kompetentzia digital handiagoa dutela uste dute benetako ezagutza baino, eta horretaz gain, benetako ezagutza hori oso maila baxua dagoela ikusi da. Horrek beste behin maila gaineratzen du kompetentzia digitalaren, ikaskuntzaren eta formazioaren beharra gaur egungo hezkuntzan. Edo zein zalantza izan ezkero edo
informazio gehiago behar izan ez gero, hemendik ibiliko naiz hor. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ane. Urrengo izlaria Leire Arrieta izango da, eta orain Lucia Sangroniz, hipokampoko CB bat hartzaileen funtzionamendua, berdina, har eta hemen artean. Eizunean. Vale, bani Lucia naiz, eta bueno, nire masterra maierako lana aurkeztuko dizuet. Orduan, bueno, azteko, neuronak beraien artean komunikatzeko, sinapsiak erabiltzen dituzte, eta sinapsi hauek erregulatu behar dira, eta horretarako, bueno, sistema endokanabinoidea dugu, eta sistema endokanabinoidearen hartzailerik nagusiena, CB bat hartzailea da. Eta guk jakin nahi dugu, ba, CB bat hartzailearen eginkizuna hipokanpoko neuronetan. Tordun, funtzio zehatzago jakiteko, iten dana da, hartzailea kendu, eta ze aldaketa egon dian ikusi. Tordun, hortako guk virus bat injektatu diegu sagu arretamei eta kontroltade batekin konparatu dugu. Horretarako portaera proba batzuk egin ditugu, oroimen mota ezberdinak aztertzeko. Orduan, alde batetik izango dugu objektu berrien ezagutza proba, ezagutza oroimena aztertzen du, eta zaguek objektu ezagunak baino gehiago aztertzeko almena handatza, eta geho bestaldetik barnesen laberintoa, eta barnesen laberintoan oroimen espaziala lantzen da, eta objektu bat leku batean aurkitzeko almenean datza. Orduan, ze emaitza aurkitu genituen, ba, azteko emeetan ez ziren inolako aldaketarik ikusi, baino hartan bai. Hau da, ze bat hartzailea, hipokanpoko neuronetatik hartzen, kentzean, objektu berriak eta ezagunak ezin zituzten ezberdindu, beraz diskriminazio indizerik, bueno, indizea kaltetuta zegoen, eta gero barnesen laberintoan estrategia efektibo bat erabiltzeak esan nahi du ikaskuntza bat eman dela, eta harrek ez zuten aukeratu zituzten estrategiak askoz ere ez ziren hain eraginkorrak ar kontrolekin konparatuta. Esan bezala, emeetan ez ziren aldaketarik ikusi, eta beste parametroetan ere aldaketarik ez ziren ikusi. Orduan, ondorioztatu dezakegu, arretan, ze bat hartzaileak hipokanpoko neuronetan ezagutza oroimenean eta oroimen espazialean parte hartzen duela, baita navigazio prozesuetan ere, baina ez emeetan. Eskerrik asko. Bueno, galderarik baduzue, 50. postera neria da, edo ba nahi galdetu. Eskerrik asko, Lucia. Urrengoa Jon Mentxaka izango da, eta orain Leirek aurkeztuko digu fase aldaketan oinarritutako hoste sistemen bero transferentziaren analisi esperimentala. Aurrera. Vale, bueno, egunon guztioi, ni Leire naz, Mondragon Goi Eskola Politeknikoan ingenieritza mekanikoa ikasi dut, eta hain master industriala iten nabil, eta banator kontatzera fluidomekanika departamentuan hoste sistemen inguruan gabizen iten ikerketa. Bueno, jakina da, aire bidezko sistemak oso aurreratuta dauzela eta eguneroko edozen aplikazioetan ikusi aldogula, baina hoste prozesua optimizatze aldera, ba, murgiltze sistemak geroz eta gehiago erabiltzen hasi die, adibidez autoelektrikoen bateriak osteko. Teknologia hau pool boiling moduan ezagutzen da, eta ostu nahi den elementua likido baten murgilduta da, orduan likido honek beroa xurgatzen dau. Beroa handitu ala likidoak fase aldaketa pairatzen dau, eta orduan ba oste prozesua optimizatu egiten da. Ostea nahi dane komponente elektronikoa baldin bada, likido dielektrikoak erabiltzen die, segaitik ba propietate termiko bia daukielako eta homogenizazio termiko bia bermatzen dabielako. Orduan ba bueno, oste sistema egoki batek segurtasuna eta bizitzara bilgarria hobetzen dauz eta eraginkortasuna handitu. Orduan ba garapenak teknologia honetan garrantzia dauko.
Zan, gure helburua izen da, pulboiling kurba honek era esperimentalean karakterizatzea, eta horretarako beharrezkoa dan banko esperimentala eta metodologia validatzea. Horretarako, kobrezko gainazalde undua aztertu dugu presio atmosferikoan, likido dielektrikoa erabiliz. Eta, bueno, ba, emaitzetatik ikusi dugu banko esperimentala eta metodologia validatu diela, beste lan baldintza batzuk eta fluido mota desberdinak aztertzeko eta portaerak segaiti pasatzen dira izan gauzak aztertzeko. Eta bueno, etorkizunera begira epe laburrera nahi duguna egin da gainazal desberdinak aztertu, gainazal akaberak bero transferentzian dekon eragina aztertzeko eta gero epe luzera begira burbuien dinamika nahi dugu aztertu. Bero transferentzia optimoena lortzeko, gero aplikazioetan oste prozesu optimoa lortzeko helburuakin. Eta bueno, edo zen galdera, mendik ibiliko naz posterrian eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Leire. Bueno, oin Jonen maratoia dakeu, urrengo lauak Jon deitzen dira. Urrengoa Jon Gabirondo izango da, eta oin Jon Mentxakak aurkeztuko dugu bat motako diabetesarekin asoziatutako RNA ez kodetzaile batek mikropeptido bat ekoiztu dezake. Aurrea. Ami esker. Bueno, eguno guztioi. Gaurkoan nire doktoreko tesian ikartzen ari naizen gaiari buruz itxegingo dizuet. Jakingo dizuenez, bat motako diabetesa gaixotasun autoimune komplexu bat da. Bere sorreran edo garapen eta garapenean oso garrantzitsuak dira. Bai, alde batetik osagai genetikoa, baita inguru girogaren faktoreak. Adibidez, infekzio biralak. Naiz eta jada ezagutzen diren bat motako diabetesarekin asoziaturiko gene ugari, proteinak kodetzen dituztenak, hala ere ez dakigu oraindik euneko eunean arrisku genetikoaren jatorria. Uste da gutxi gora bera, ezagutzen diren gene proteinak kodetzaileek diabetesa pairatzeko arriskuaren 70% inguru azaltzen dutela. Horregatik, azken urteotan, gure genomaren eskualde eskodetzaietara jo dugu erantzun bila. Gure laborategian bereziki interesgarriak zaizkigu long non-coding RNA deritzen molekulak. Hauek 200 nukleotido, baina luzeagoak diren RNA molekulak dira, baina normalean ustea ez direla proteinetara itzultzen. Hala ere, hau ez da guztiz egia, eta azken urteotan badira artikuluari zeintzuek frogatzen duten hain zuzenera gutxienez baldintza batzuetan gene RNA luz eskoetxei hauek kodetu, mikropeptidoak kodetu ditzaketela. Mikropeptidoak normalean 100 aminoazido baino laburragoak diren peptido txikiak dira. Gure ustez peptidoak oso garrantzitsuak izan daitezke bat motako diabetesaren garapenean, izan ere autoantigeno bezala jardun dezakete. Gure helburua mikropeptido berriak aurkitza izan da, edo behintzat hautagaiak, eta horretarako zelula pankreatikoen lerro batetik erribosoma komplexuak ere purifikatu ditugu, eta haietatik RNA erauzi dugu. Gero RNA hori sekuentziatzera bidali dugu, eta azkenik hautagai posibleen zerrenda handi bat lortu dugu. Zerren da hori fintzeko, bat motako diabetesarekin asoziaturiko polimorfismoen datu base batekin gurutzatu ditugu gure lonoko inautagaiak, eta azkenik, almen kodetzailea ebaluatzen duten erreminta informatikoekin, findu egin dugu gure zerrenda. Azkenean, hautagai oso hon bat aurkitu egin dugu, eta zeluletan transfektatuz, frogatu egin dugu, bai immunofluoresentziaz, bai Western blotez, hain zuzen ere, kodetu dezakela mikropeptido bat. Mil esker. Eskerrik asko, Jon. Urrengo Jona, izangoa Jon Altuna. Dorain Jon Gabirondok, aurkeztuko digu, kontrol banandu aurreratuan oinarritutako jail emisometroaren automatizazioa.
Ah, galdetegian aurkezpen bat ezingo da egin, ta orduan ez dago oingori. Hori saltatu, hori da. Nerearena saltatu. Vale. Has naiteke? Bai, Jon, eskerrik asko. Bueno, ba, egun on guztioi, mila esker aurkezteagatik. Eta gaurkoan, EHUko fizika sailetik nator, ba, izenburu aldrebes eta agian ilun horren atzean dagon arazoa hitz egitera. Zuetako zenbatek egiten dezue lan laborategi batean? Altxeskuak, ni barne. Bueno, ba, gainontzeko sinistu egin beharko diazue, baina beste entzat, esku altxa duzuen ontzat, begibistakoa da oso zaila dela laborategi bat martxan mantentzea, eta asko zailagoa da laborategi bat martxan dagoen bitartean ura eguneratzea. Eta hori zan, emisometriako laborategian genukan arazoa. Aipatutako laborategi hori 2006an sortu zan, orduan eraiki baitzen bertako emisometroa, eta duela bi urte ezinbestekoa zen laborategi guztia berritzea lanean jarraitu ahal izateko. Orduan, zer egin genuen guk? Ba, erreferentziako bi laborategi hautatu genituen, batetik Zerna eta bestetik ITERRA, ITERRA da fusio nuklearrean lan egiten duen laborategia. Haiek finkatutako gidalerroak hartu genituen, eta horiek nola geureganatu aztertu genuen. Eta azterketa horren ostean, emisometroa eta laborategi osoa eguneratu genituen. Zein helbururekin? Batetik, instrumentu modular bat lortu nahi genuen, eta gainera, erraz moldatu, zabaldu eta mantendu daitekeen laborategi eta instrumentuak lortu nahi genituen. Nola egin genuen hori? Ba, azteko hardwarean fokatu ginen. Gure instrumentuak gailu ezberdinez osatuta dago, eta lehenengo urratsa izan zen gailuen arteko komunikazioak estandarizatzea. Eta izan ere egun, komunikazio guztiak ba, sareko kableen bitartez egiten dira, ba, ohiko protokoloen bidez. Behin hori finkatuta, gailu bakoitzarentzat programatxo txiki bat idatzi genuen. Eta programatxo bakoitzaren helburua edo lana izango zen, gailu bakar horrekin komunikatzea. Horrela, programatxoak eraiki genituen, moduluak eraiki genituen, eta gero egindako kontrol eta monitorizazio sistemak modulu horien aurka egiten dute lan. Amaitzeko, monitorizazio sistema hori erabilita, datuak jasotzeko protokoloak eraiki genituen, datuak tratatzeko programak egin genituen, eta amaitzeko, amaierako emaitza horiek biztaratzeko programak ere egin genituen. Eta hori da, gaur egun, ba, gure instrumentuaren irudi orokorra. Modulu ezberdinak dauzka, danak dira elkarren artean independente, baina danak daude elkarren artean lotuta. Eta modularitate horrek albidetuko digu, esperimentu berriak egitea, orain daukagun tresna mantentzea, eta hasieran planteatutako arazo horri aurre egitea. Mi esker. Eskerrik asko, Jon, eta saioko azkeneko Jon izango da Jon Fernandez. Orain, Jon Altunak, txebost bakterioen arteko leian arrakastarako giltza. Aurkeztuko dugu. Vale. Aurrera. Eskerrik asko. Kaixo guztioi, Jon Altuna naz eta Biofizika Institutik nator. Eulategian, Pseudomonas aeruginosas gisa patogenoak ekoizten dituen efektore toksinakin lan egiten dugu. Bakterio honek ba, merkatuan dauden ia antibiotiko guztiekiko erresistentzia garatzeaz aparte, erasorako mekanismo izugarri bat garatu du, zeigarren motako jariapen sistema dena. Sistema hau, ba, siringa formako nanomakina biologiko bat da, gai dena beste zelulen barnean ba, toksina edo efektoreak txertatzeko. Txertatzen diren toksinen artean, zenbakia anitza dira baita euren aktibitatea, baina guk TS5-ekin lan egiten dugu. TS5, 2008 urtean bi talde ezagutu zuten lehen aldiz, baina ez zuten ez da bere aktibitate biologikoa, ez da ditu zelularra deskribatu. Hobeto niretzako, zinen lehen lana, hemen dator. Toksina nahiko handia da, eta hiru eskualdetan banatzen da, N muturra, domeinu zentrala, eta Z muturra. Azkenengo hau, toksina izanik. Ia proteinaren 110 da, hau da, beste 180 domeinu toksikoa babesteko eta garraiatzeko erabiltzen da. Gu gure laborategian hainbat esperimentu horrela eman ditugu, ba, bere ditu zelularra eta aktibitate toksikoa deskribatzeko. Lehenengoz, ba, domeinu toksikoa bakarrik zeluetan adieraziz, adierazten den momentuan zeluak estanda egiten dabe, hau da, efektu bakteriolitikoa deritzo, zeluen apurketa.
bestaldetik ba bere mekanismoa funtzionatzen duen eta baita jakinik zen muturra nahiko domeinu hidrofobikoa dena, ba pistak ematen digu itu zelularra mitz biologikoa izan daitekena. Beraz, fluxu zitometrian bitartez ondrioztetu dugu, bere aktivitatea zeluaren desprolizazioa dela. Hau da, mitz biologikotan porotzikiak sortzen ditu, ioiak eta protoiak mintzaren alde batetik bestera garraiatuz, ba, zeluaren hiperpolarizazioa deseustatuz. Eta azkenik, metodologia nahiko polit batekin, irudiak eta grafikak nire postan daude, hasi nahi basuek erotatik pasa, ba, domeinu hidrofobiko honetan, mitz zeharkako domeinu bat identifikatu dugu. Hau da, mitz biologikoetan txertatzeko domeinu bat dena. Eta, bueno, datu guzti hauek batuta, bat ez bost efektorearen lehen datu esperimentalak dira, eta, bueno, bestean taldea baino gehiago badakigu. Eta, bueno, hori, postera ikusi nahi badu zuen, postera da 133. posterra. Ezkerrik asko. Ezkerrik asko, Jon. Bueno, Jonen maratoia eta gero, Naia Santanderrek aurkeztuko digu. Eta bene, Jon Fernandezek, nazionalismoen arteko leia Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sisteman. Testuliburuak aztergai aurkeztuko digu. Aurrera. Bai, unon, Jon Fernandez naiz, bai, maratoi horretako azkenengoa ja. EH-ko doktore gaia naiz, eta, bueno, nire ikerketa ere moa, ba, nazionalismo ikerketen baitan kokatzen dut. Konkretuki, nazionalismo banala edo utxala, ez begibistako nazionalismoa, baizik eta justo kontrakua, ez, aztertzen dut, ez, oza, oarkabean gelditzen diren diskurtso eta praktika nazionalistak aztertzen ditut Euskal Autonomia Erkidegoko gaur egungo hezkuntza sisteman. Master amaierako lanean, gizarte zientzietako hiru testuliburu aztertu nituen, lehen hezkuntzako seigarren mailakoak, eta Santillana Zubia, Anaia Aritza, eta Ikaselkar argitaletxetakoak, eta bueno, erabilitako metodoa eduki analisi kualitatiboa izan zen eta zenbait adierazle erabili nituen. Besteak beste, simbologia, mapen erabilera eta nolakotasuna, iraganari buruzko kontaketa, hizkuntza praktika banalizatzaileak eta jakina gure kasuan nazionalismo bat esesik bi ere badauzkagu, nazionalismo espainiarra eta euskal nazionalismoa, en zuzen. Baina kontuan hartu behar dugu euskal nortasuna ambivalentea dela eta beraz irizpide batzuk finkatu behar izan ditun ba jakiteko ea testu liburuek euskal nortasuna modu nazionalistan edo autonomistan reproduzitzen zuten. Bueno, ondorio garrantzitsuenak hiru izan dira. Lehenik, ikastetxe gehienek erabiltzen dituzten testu liburuek nazionalismo espainiarra banalizatzen dute. Nola, adibidez, liburu batetik ateratako aipua da, hause, zenbat aldatu garen, mila bederatzeron derurogeita emezortzitik ona, ezberdin jantzen gara, eskubide gehiago ditugu, horrelako esaldiek Espainian kokatzen dute gutasuna. Eta, bueno, euskal nortasun aldiz, modu autonomistan agertzen zaigu testu liburu horietan. Bigarrenik badago salbuespen bat, Ikaselkar argitaletxea, batez ere ikastolek erabiltzen dutena, eta ikasmaterial horiek euskal nazionalismoa banalizatzen dute. Adibidez, nazioaren kontzeptua urruneko iraganera proiektatuz. Euskal Herriaren gaur egungo mugak orain dela 100.000.000 urteko mapetan marrazteraino. Ez? Eta horrek umen begietara nolabait aditzera ematen du, ba, nazioa zerbait ahistorikoa dela, ez? O gizadia bera baino antzinagoa. Eta, bueno, azkenik, ba, biztan da, argitaletxe bakoitzak nazio identitate bakarra hautatu eta ari eusten dionez, ba, biztan da, nazionalismoen arteko leia gaientzen dela. Eta ez anistasunen rekonozimendua edo bestelako logikarik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Urrengoa izango Ainhoa Lekuona. Eta nahiak aurkeztuko digu jarraitutasunak eta austurak. 1881 eta 1918 urte arteko pentsamendu sozialista alemaniarreri eta errusiarreri gainbegirada kritikoa. Aurrea.
Kaixo, egunon, nire izena Naia Santander da, antropologiatik nator, gizarte antropologiatik, eta gero masterra egin nuen zientzia politikoen inguruan. Gaur egun doktoretza tesia egiten ari naiz Leioan. Eta bueno, bat, izenburu korapilatxu honek ba, islatzen edo iradokin nahi duen bezala, nire doktoretza tesia da, 20. mende hasieran kokatutakoa, zehazki Alemaniako eta Errusiako tradizio sozialdemokratan, zergaitik bi tradizio edo esperientzia historiko hoietan, balde batetik proposamen politiko garatuenak izan zirelako eta esperientzia praktiko oparoenak ere izan zirelako. Ni zehazki zentratu naiz bi alderdi garrantzitsutan direla SPD-a eta Alderdi Boltxebikea, eta zehazki ba, ikertu ditut bere buru edo ideologo garrantzitsuenak izandakoak, ba, Karl Kautsky, Rosa Luxemburgo, Anton Panekoek eta Vladimir Lenin. Zergaitik ideologo hauek, ba, nire interesatzen zitzaidalako zelan, ba, hasiera batean, hoietako hainbatek adierazten zuten horrelako adostasun estrategiko bat, ba, hasiera batean adibidez Kautsky eta Lenin izan zitezkenak, eta zelan pasatzen diren hoiek adostasun bat izatetik, ba, kontrakotasun edo aurkaritza estrategiko batera. Orduan, apur bat euren proposamenak ikertzen, nik bere iztu ditut hiru fase, lehenengoa litzatekela hemen agertzen den urtean, 1891an, hor proposatzen delako Erfurteko programa, Kautskiren babesarekin eta eraginarekin, hor hasten da proposatzen zelan instituzioen erabilera den gaur egungo kapitalismoa egonkortuta agertzen den garaietan jarraitu beharreko estrategia, eta zelan joaten diren hortik pizkanaka zenbait austura agertzen, ba, adibidez agertzen denean Rosa Luxemburgo 1905, bueno, 6. urtean proposatuz greba orokorra izan behar dela Europan ere jarraitu beharreko estrategia, hau da, ez bakarrik instituzioetatik, baizik eta kale mailan ere bai, zelan ostean ere urte batzuk beranduago bai bera eta bai paneko ekasten diren eztabaida hori berplanteatzen, hasiera batean auzi taktikoa izan zitekena, baina gerora implikazio estrategikoak izan zituenak, eta hori izan zen hain zuzen ere Leninek hartu zuena 1917 urtean, eta ba, nola bait ba, estrategia boltxebikea konfiguratzera eraman zuena. Eta baita ere ostean 1918 urtean altzamendu espartakista ere gidatu zuen proposamen estrategiko komunista. Eta, bueno, gero jarriko dut posterra, atzo esin izan nintzerako etorri, orduan, ez, zalantzarik edo egon ezkero, ba, ba hortik ibiliko naiz, eta ikusi dezakezue nire posterra. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Naia. Urrengoa Uxue Arrieta izango da? Eta orain Ainhoa Lekuonak aurkeztuko digu hiri lurzoruetako metalen eta metaloideen bioeskuragarritasunaren ebaluazioa. Aurrera. Bai, kaixo, Ainhoa Lekuona naiz eta Donostiako Kimika Fakultatetik nator. Lanaren sarrera gisa aipatu nahiko nuke USEPA Estatu Batuetako Ingurumen Agentziak bueno, berak dioenez, egunean lurzoru kantitate jakin bat iresten degula. Kantitate hori aldakorra da, ba, pertsonen adinaren, pisuaren, altueraren arabera. Baina kontuan izan behar da, aurrak kasunetan ere apur bat zaurgarriagoak direla, helduagoak baino. Horregatik hori hori guztia kontuan izan da, garrantzitsua hirietako lurzoruen kalitatea aztertzea, eta aurparken kokapena ere egokia den aztertzea. Orduan, ikerketa honetan Donostiako zenbait aurparke eta aisialdigunetako lurzoruak hartu genituen, eta bertan batetik metaleduki totala determinatu genuen, eta bestetik lurzoruetako metalen bioeskuragarritasuna. Bioeskuragarritasuna edo frakzio bioeskuragarria esaten detenean, esan nahi dut gizagorputzak absorba dezaken zatia edo frakzioa. Orduan, hori determinatzeko erabili genuen metodologia izan zen, bueno, erabili genuen metodoa esbet in vitro metodoa izan zen, eta hori lurzoruaren ingestioa eta gizagorputzaren digestioan oinarritzen da. Eta, bueno, ba,
orokorrean ikusi genuen metodo simple eta erabilgarri izan daitekela edozein lurzoruren metalen edo beste elementu batzuen bioeskuragarritasuna ebaluatzeko. Eta bueno, honi buruz interesa baldin baduzue, ba hemen nire posterra ikustera gonbidatzen zaituzte. Eskerrik asko Ainhoa, eta prestatu dadila Mikel Musatadi. Eta orain Uxue Arrietak aurkeztuko digu gorputz solidos osatutako laten beroketa prozesuaren analisi numerikoa. Aurrera. Bueno, eskerrik asko, egun on guztioi, ni Uxue Arrieta naz, ingenieri mekanikoa eta ingenieritza industrialeko masterra nabilikazten Mondragon Unibertsitatean. Eta bueno, egiten dut lan, ba, fluido mekanikako ikerketa taldean. Bueno, gaur egungo gizartean dagoen arazo nagusitako bat da desnutrizio maila handitzen doiala. Eta bueno, COVID-19-agatik eta maila guzti hau ba handitzen doia. Orduan, arrazoi nagusitako bat da elikagai asko botatzen diezela. Eta askotan egoera honien dauzen elikagaiak. Orduan, elikagaien industrian helburu nagusitako bat da elikagaien biziraupena luzatzea kontsumo seguro bat bermatzeko. Eta gure ikerketa, ba, ari horretatik doia, ez? Azkenean, elikagaien bizi iraupena luzatzeko, egiten diezena da, esterilizazio prozesuak, tratamendu termikoak gehitzen jakiez elikagaiei. Ordan, guk egin duguna izen da, lataratutako elikagaietan esterilizazio prozesuak aplikatu duguz. Eta aztertu dugu prozesu horrek daukon efizientzia. Ordan, gure kasuan aztertu duguz patatak, masa totala konstante mantendu zein duguna izen da pataten tamaina aldatu ikusteko horrek daukon eragina tratamendu termikoan. Eta bueno, ikusi dugu pataten tamaina txikituz lortzen dugula tratamendu termiko efiziente haua eta horrek ba energian ikuspuntutik ba lortzen duguna da emisioak txikitzea eta bueno, ba elikagaian segurtasuna bermatzea. Eta bueno, hori izen da dana, zalantzari baldin badeko zue, gero ba, edozein zalantza argitzeko, prest nago. Eskerrik asko Uxue. Prestatu dadila Ainhoa Ugartetxe, eta hori Mikelek aurkeztuko digu nola ezagutu dezakegu gure esposoma. Vale, esposoma kontzeptuak gaur egun jaiotzen garen momentutik hilarte jasaten ditugun esposizio guztiak biltzen deuz. Esposizio horiek anitzak izan aldira, bai kanpo zein barne esposizioak eta bebai hauei dagozkien erantzun biologikoak. Batez ere kanpo esposizio horiek oso heterogeneak izan daitezke. Gure gorputzarekiko espezifikoak direnak, gure ohiturekin lotuta dauzenak edo esposizio ez espezifikoak adibidez gure inguru giroa. Konposatu kimikoak esposizio horietan komunak dira. Konposatu kimiko asko badakizue gaur egun debekatuta daudela, baina legedia lausoa dela esan daiteke. Ez ditu kontuan hartzen konposatu kimikoen familia guztiak, edota euren eraldaketa produktuak, edo isuri iturri alternatiboak. Adibidez, gaur egun konposatu kimiko organikoak edonon aurki daitezke. Biozidetan, itsaspenaren aurkako agentetan, sartaginetan, gure zaintza pertsonaletarako produktuetan eta bar. Esposizio hau etengabekoa izanik konposatuak erraz barneratu aldira gure gorputzera, arnastuta azaletik edota ahobidetik. Hala ere, gure gorputzean badaude estrategia desberdinak konposatu hauek kanporatzeko. Konposatu batzuk zuzenean urarekiko afinitatea daukatenez gernura heldu eta bertatik kanporatzen dira, eta beste konposatu batzuk gure gantzetan metatzen dira. Hala ere, gorputzak konposatu hauek eraldatu egiten ditu gernutik kanporatu alizateko. Hori guztia dela eta gernua oso jariakin interesgarria da gure esposoma aztertu alizateko. Eta kimika analitikoaren erronka hor dago, konposatu kimikoak eta hauen eraldaketa produktuak gernuan determinatzeko metodoa garatzea. Hori da, hain zuzen ere nire posterrean erakusten dena. Guk gaur egun modan dauden konposatu kimikoen bi familia aztertzeko metodoak deskribatu ditugu posterrean. Horrela bat, gaur egun oso modan dauden biomonitorizazio programak indartzeko eta baita konposatu kimikoak arautzen eta erregulatzen dituzten legeak eta politikak hobeto definitzeko edo sendotzeko.
jakin nahi badozu zeintzuk diren zehazki gure gernu analizietan determinatu diren konposatuak, ba posterrera hurbildu alsaria. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Presatu dadila Nerea Martinez. Orain Ainhoak aurkeztuko digu deformazio altuko elastomero magnetoaktibo baten garapena eta karakterizazioa. Aurrera. Bueno, kaixo dan hori, ni Ainhoa Ugartetxenaz eta Mondragon Goi Eskola Politeknikotik nator, ingenieritza mekanikoa ikasi dut eta gradu bukaerako master lan egiten ari nabil material magnetorologikoen inguruan. Azkenean segida material magnetorologikoak badira material adimendu batzuk eremu magnetiko baten aurrean propiedade biskolastikoak eta rheologikoak aldatzen dituenak. Guk helburu gisa dakagu deformazio altuak dituen elastomero bat garatzia eremu magnetiko baten aurrean dagoenean eta honen portaera aztertzea. Guk bi konfigurazio garatu ditugu, izango zirela laua eta tubularra, eta egiten duguna da, eremu magnetiko baten presentzian, deformazio euki intentzitaterekiko proportzionala dena. Hemen ikusiko zuen, igual ez da asko ikusten, baino hau deforma laike elastomerua, hori, imana urbilu edo ez egitean, bale. Ze aplikazio ditu hauek, azkenian propietate bizkolastikoen aldaketa oso interesgarria da industriarako eta adibidez aplikazio errez bat izango zen, talka motelgailua edo vibrazio motelgailu bezala. Baina konfigurazio tubularrak be, biomedikarloan beste aplikazio zehatzago batzuk beba ditu eta izango zen adibidez mikrofluidikarako balbula bezala edo farmakoen kudeak eta kontrolatua eitzeko ze eremuaren eremuaren arabera irekiera maila kontrolau leikelako. Eta, bueno, gero portea erreologikoa pizkat sakonago aztertzeko be, erreometroan egin ditu deformazio eta maiztasun ekorketa batzuk, eta ikusiena da, eremu magnetiko diferentziak aplikatuta, gero eta eremu altuagoa aplikatzen denean, biltegiratze eta galera moduluek be, gorakada bat eukiten dutela, eta orduan ondoriozta den azkenean da, izan garela kapaz deformatz efektu magnetorologiko oso altua dauen daukan elastomero bat garatzeko. Eta, bueno, galde badakazue, posterrean egon gonaz. Eskerrik asko, Ainhoa. Prestatu dadila Ander Urio, eta orain Nereak izenburu luzeen aurkeztuko digu. Silozibinaren administrazio akutuaren eraginen ebaluazioa garun kortexean, serotonina, noradrenanina eta dopamina mailak neurtuz. Garun mikrodializiaren bidez, burututako ikerlana ez nadauden zaguetan. Nahi duzu? Bueno, kaixo, aipatzeko ni farmakologia arloan lan egiten dut, konkretuki depresioa eta depresioaren aurkako tratamenduan, eta arezeatxago izateko silozibina ikertzen dut. Eta, bueno, guztiok dakizuenez, depresioa prevalentzia altuko gaixotasun mental larria da, eta azken hamarkadan bere prevalentzia etengabe igo da. Eta hori ez ezik, pazienten eguneroko bizitza nabario estopatzen du. Baina hala ere, gaur egun klinikan eskuragarri ditugun tratamenduak, ez dira, ez segurtasunaren aldetik, ez eraginkortasunaren aldetik oberenak. Eta horregatik, ekintza mekanismo ezberdinen bidez jarduten duten farmako antidepresibo berriak lortzea, premiazkoa da gaurko testu inguruan. Eta honek, psikiatrian antzina oso erabiliak izan diren sustantziengan interesa berpiztutu, eta sustantzia hauek psikodelikoak dira. Hauen artean, silozibina aurkezten da, baina ze da silozibina? Silozibina, silozibe generoko onjoetatik eratorritako komposatu aluzinatzaile naturala da, eta azken urteotan, hainbat entzegu klinikoetan, eraginkortasun antidepresiboa aurkeztu du. Eta eraginkortasuna nahiko frogatu dagoen arren, bere ekintza eragin antidepresiboa lortzeko jarraitzen duen ekintza mekanismoa nahiko ez ezaguna da oraindik, eta honi buruzkoa da lan hau. Eta, bueno, lan honetan ekintza mekanismo akutuan fokatu ginen, eta horretarako silozibina administratu eta gero
ba, honek eragiten zituen aldaketan neurokimikoak ikertu genituen. Zehazki, sistema monoaminergikoa erabaki genuen, hau da serotonina, dopamina eta noradrenalina neurtu genituen, hauek hauen kontzentrazio estrazelularra normalean gaurko farmako antidepresiboek handitzen dutelako, eta beraz, psilozibinarekin gauza bera gertatzen zen jakin nahi genuelako. Ba, hori, aurreikusten genuen emaitza kontzentrazioen igoera bazen ere, ba, psilozibinak monoamina hauen kontzentrazioan eraginik ez duela ikusi genuen, eta horregatik, ba, lortutako emaitzek psilozibina ohikoa ez den ekintza mekanismo baten bidez jarduten duela, ondorioztatu genuen. Eta beraz, ba, hori, ekintza mekanismo ezberdin baten bidez jarduten duen farmako antidepresibo bat dela, ba, badirudi. Eta, bueno, eskerrik asko, ze galderarik baduzue edo kuriositaterik baduzue, ba, 54. posterrean egongo naiz, eta eskerrik asko entzuteagatik. Eskerrik asko. Eta amaitzeko, izenbururik motzena. Akzio inflazioa. Aurrera, Ander. Bai, hoi komentatu behar nun, izenbura bastante simpleagoa dela. Ni fizika teorikoa nahi nahi tesia egiten, kosmologian, eta ustez bakarra nahi zela hemen. Así que, bueno, guazen saiatzea izenburua ulertzen bitz diala. Nere kasuan unibertsio goiztiarra ikertzen dut, hau da, unibertsioan sorreran ingurua. Ez da gizonatu izue, baina Big Bang, mintzat seria da Big Bang teori sonatuko izue. Ba, bueno, fizikari entzatu indikan ez dakiko zondo zera Big Banga, baina pentsatu ezak ez dute dala hasierako singularidade bat, hau da, hasierako oso oso txiki bat. Eta nik izazki ikertzetena da de inflazioa, hau da, bigarren hitza. Eta zer da zehazki inflazioa, ba, bueno, Big Bang hortatik, edo txikitasun hortatik oso azkar, 10^-26 segundura, hau da, 0,0 asko. Pasazan prozesu bat, 10^-22 segundukoa, hau da, 0,0 oso asko, baino gehiago, ui gutxigo barkatu. Eta hor, espazioa izugarri handitu zen, 10^-22 faktore bat, hau da, 1 eta 0. Eta oso interesgarria prozesu hau, eta zergatik, bueno, ba, saltzeitu lako Einsteinen erlatibitateko eta gauza asko, baino eredu asko daude. Hau azaltze dutenak, eta nire kasuan, ba, bigarren hitza, nik akzio inflazio egiten dut, ala eredu konkretu bat. Zergaitia interesgarria, ba, bueno, gehien bat sortzen ditulako zulubeltz primordialak, diala zulubeltzak, baina primordialak, hau da, jatorrizkoa, lehenengoak. Eta gravitazio uinak, eraberean, ba, kasu honetan ez dira primordialak, baina, bueno, más o menos asierakoa dira, porque... Ta hori, uste dut horrekin nahikoa, ba, bueno, posterrana, eunda berrogei da nire postera, baina, bueno, orokorrean, nola nina izen fisiko teoriko bakar, eta olakoa, torri nola zute itxitea, zer gauzataz, ba... kosmologia fisika teorikoa, edo, ana, alako, ana, eta gonbiapen nau luzatzi dut bereziki bigarren ebaluatzaileai, jarri ziala etzule zer ulertu artikuluana, igual... ba, orduan, ba, albalin baio lagundu, ba, hortako nola. Eta hori. Bueno, eta honekin saioari amaiera emango diogu, 11 minutu bat aurretik, kafe hartzeko minutu bat irabazi dugu. Eta, bueno, ba, gero arte.